Kaixo lagunok, egunon, orgi etorri gaurko irratsaiora. Egunon, entzule maiteak, peio txiki irratsaioan entzuteko prest zaudete, Hala bada, belarriak zabaldu eta erne egon. Lagunok, hauxe da gaur adiagon irratsaioan izango duguna. Ezertan hasi aurretik hilabete honetan urteak betetzen dituztenak zoriondu nahi ditugu ikasleak eta irakasleak. Urte betetzen zerrenda daukagu eskutartean eta oraintxe izango ditugu izenak. Ikaslea, Noa, Naroa, Inaz, Aitz, Bingen, Ioritz, Arene, Irene, Unaz, Ibai, Eider, Aitza. Eta orain irakasleak, Josune, Aitor eta Xabier. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Eta orain bai, ea zer dugun gaurko saioan. Lehenengo asteko gurekin izango ditugu azken albisteak kontatzeko. Ondoren jolasteko denbora izango da. Bukatzeko horoskopoa, ea zer esaten duten nitaz. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri igaroko gara. Harritxulora irtera. Perio erroteko lehen zikloko ikasleak eta irakasleak martxoaren 9an Harritxulora joan ginen. Harritxulo Aiako harrian dagoen aterpetxea da. Mendiz inguratuta dago eta oso leku polita da. Jolas asko egin genituen han zeuden monitorekin, herri kirolak, altxoraren bila, eskalada eta oso ondo pasa genuen. Gauean, lotara joan aurretik diskoteka festa egin genuen. Harritxuloko sukaldaria Mikel da eta oso ondo sukaldatzen du. Martxoaren 10ean bueltatzeko ordua iritsi zenean oso triste garri ginen. Literatura astea. Aurten ere Peio Errotako ikastetxean literatura astea ospatzen ari da. 10. urtea da jada, eta asko gozatuko dugu. Bertan izango diren ekitaldietan parte hartzen, ipuin kontalariak, idazleak, erakusketak, irratsaioak, antzerkiak eta abar. Korrika Euskal Herri osoan zehar egiten den lasterketa erraldoia da. Korrika hasi eta amaitu arte lekuko pasatzen da eskuz esku korrikalarien artean. Helmugara iristean euskaldun ezagun batek barruan doan mezua irakurriko du. Korrika Otxandiotik Iruñerako bidea egiten ari da martxoaren 30etik apirilaren 9 eta bukaeran 1980an euskararen aldeko lasterketa sortu zutenak omenduko dituzte. Eskolan ere euskararen aldeko korrika txikia ospatuko dugu apirilaren 7an. 20. korrika hizkuntzen eta hiztunen berdintasunaren jaia. Batzuk. Hizkuntzaren
trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri. Orain jolasteko denbora iritsi da. Komunikabidei buruzko asmakizunak ditugu oraingo honetan. Ez eta asmatu. Zer da eta zer ote da? Hankak aurrera zoa zerura, hankak atzera eta popa gora, hankak aurrera zoa zerura. Triste eta alai nago, handia eta txikia naiz, zuri eta beltza naiz, pobrea eta aberatsa naiz, ertzak ditut eta ez naiz erreka, tituluak ditut eta ez naiz kondea. Ea irakurle hori, nor naiz ni? Egunkaria. Hitz egiten du eta ez du arnasarik hartzen. Abesten du eta ez du espaini mugitzen. Zer da? Zer ote da? Irratia. Txori pintatu, etxea sartu, ez mintzatu, mezua deskargatu. Zer da? Zer ote da? Ordenagailua. Ondoren Angel Letxundik idatzitako olerkiak errezitatuko ditugu. Latinez naiz eta bat ere jakin ez. Ingelesez ezetz esaten da yes. On parle francis, tres bien hiru anaia ziren. Euskaraz zikin eta narratz. Badator postaria, tirrin postaria. Zer daukazu berria, postala eta gutuna. Nire maite kutxuna. Postalak zer dio, zure izebak adio. Gutunak zer esan neska zintzoa izan. Tarte hau oso gustoko izango duzue, ea zer esaten duten itaz, maitasuna, zortea, dirua, ikasketak, familia, lagunak. Aries, kirola egitea oso lagungarria da, baina ez zaitez gehiegi nekatu. Taurus, zure amona bisitatzea joango zara eta parrandan dagoela enteratuko zara. Geminis, hotz handia dago egun hauetan eta hobe duzu bufanda jartzea. Kantzer, zure amarekin arazoak izango dituzu, zure gela garbitzen ez duzulako. Leo, kalera atera maisuarekin topo egin duzu eta etxera eraman zaitu etxeko lanak egitera. Virgo, Madrilera joango zara eta ez duzu edukiko autobus txartelik bueltatzeko. Libra, ahalegin handia egiten ari zara ikasketekin. Eskorpius, zenbaki gorrietan zaude, baina lotegi boleto bat aurkituko duzu eta tokatu ere. Sagitarius, zure urtebetetzeko oparia zure anai txikia txikitu du. Capricornio, kuadrillako lagunek asko maite zaituzte, lagunonak dituzu benetan.
Aquarius, Donostiara joango zara pelikula bat ikustera, baina zinea itxita egongo da. Pizkiz, itsasoko ura maite duzu, baina hotz honekin ez dago uretara sartzerik. Zoaz igerilekura, han ederki ibiliko zara eta. Heldu dira! Hizkuntzaren malabarista. Ba, onaino lagunok, gaurkoz besterik ez, ondo pasa agur! Ilusionistak bidera atera. Amaitu da gaurkoa, gaur bigarren mailako lagunak aritu dira mikrofonoan, agur! Egin bat, batzuk eta batik bat, denok bat, bat eta batzuk gara ona, euskara batzuk.